duina nahi dugulako, bizi duina izateko, eta hau horrela izan dadin, hemen erabaki behar dugulako nahi eta nahi ez. Eta horretarako bagaude prest. Ikusi besterik ez dago, azken denboran, Euskal Herriko kaleetan egon diren mobilizazioak. Emakumeak, pentsiodunak, gazteak, beste eredu baten beharra aldarrikatu dute, eta aldarrikatuko dute. 22ko zifra ez alda, nahikoa zerre jartzeko, borondaterik ez dago antza, neurri hobeak hartzeko, zeren pertsonen aurretik jarten, dira 11 proiektu, beharra deitzen deutzagun hori, ezpedizan behartzeko, bizizateko egin daigun lan, ta ez bizi irauteko, ta ez bizi irauteko. Praktiketako bekarioa, gazteko beta iluna, paroan edo lan prekarioan, geratu jakun laguna, neskatalako lortu ezinean, lan kontratu